egun dudan hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, proposamen honetik, gustos eta adorez hartuten duten proposamena da, bertan jaiotakoen azelako, bertan hasitakoe, eta jaixek parte importante bat die nire oroitzapenen barruen, eta atzetik datozen antzat be horan pentsatot izango diela. Jaien aldetik egun oso beresgarriak ikusten dira, ezta? Lehenengo egune, Carmen egune, danok urduri sentitzen garen egun polit hori, gero esanguratsuak izaten dienak beti, Santana, Barmitako egune, Santiago, Santanatxo egune bai, baina gure oso aipatu bai hainbat eta hainbat egun dauzela tartien, ekin gaitu honak Zornotzarrok garen nahi gustora sentidu oporretan egongo baginen moduan. Egunero aliziente politxe edo ezberdin baduko gulako, ez da, etxetik urten, eta jakin bokadillo bat okoko jatzula txosnan batien kontzertun bat ikusitxe, edo ikuskizun bat, edo bertsolarisek, edo azkenien guzti gutien jatena da ni seme, aita, senar eta lagun naz herri honetan. Eta ikusten dudana programa honetan da nire faseta desberdin guzti horietan disfrutau leiketela, ez da? Badagoelako gastronomia, baserritarrei ere beraien txokoa ematen zaielako, folklorearentzat ere denbora dago, kirolentzat bai, eta ez betiko kirolak, futbola badago, baina pelota ere bai, herri kirolak ere bai, xakea ere bai. Azkenean, diversitatea handia daukan herri honek, nik uste dut oso ondo erakusten dabela bere programan bai, sensibilitate badagoela atzien, bihar handi betin jozuela, zorizionak, jende guztien gana ailegetako, ez da? Orduen, nik zer esango txuet, berbaiti toketan jaten egunien, eskerrak eman bihotzetezela nire herrizeri, bertan bizigaren guztiz hori, eta gore patzien, jaixetan bai, beste egunetan bai, zuek esan dago, ez da? Ni jaixetan urten hasi nien beti, proposamen berdinera zuten izenaz, ondo pasetie, albo handiko desenak errespetatie, eta ez dut ulertuten ondo pasetie bestela, zenen izeleken. Orduan, horri be azpimarra hundi betin bilagola, bai jaixetan eta bai urteko beste egun guztietan. Así que, laburri izango naz, egun hortako reserbokotaz nire urduritasun eta nerbizuek eta esaldi luziabak, eskerrik asko etortiaitek zegoeri bai, hemen ja lehenengo berotasune sentidu iten dalako, udaletxien, eta udaletxieri eta jai batzorde guztizeri, eskerrik asko eta ohore handiz hartuko tegun hori benetan. Eta ez da nire hautsa izango, Zornotzarren hautsa izate guztioko jaten niri. Eskerrik asko da hori. Eskerrik asko, eneko, itzpolitik hauek gatsa da esati herri batu daitik eta gainera ikusten da bietxetik urtetan gertzula, beraz.